Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Orenetara etorri gara. Idoia Hernandezekin egin dut hitzordua gaur, HBZ-la taularatzen den musikariarekin. Bere musika bidea errepasatuko dugu, eta maiatzaren 17a eskainiko duen kontzertu bereziaz, ariko gara luze eta zabal. Gaur gurean, H. Kendu eta erantzi, kageratzen dena, ni naiz, ni ote naiz. Berdearekin, itxasitako plusketak, espero duzuena. Eta nik, zespero dudan, ahaztua dugu orain. Apo Idoia, hemen elkartu gara, horretako txoko eder honetan zure musika bidea ezagutzeko. HBZ-la ezagutu zintudanik urteak atzera, disko pare bat egin dituzu bidean, eta egun kontzertu berezi baten aurrean zaude, Pampino Prestizeneko egitasmo bat jarri duzu martxan, eta hemen taularatuko duzu, horretako lekuena fabrikan, maiatzarena bazazpian. Azteko, nola izan zen HD-en hasiera? Ba, Mikel Azulon, hemen txe hemen onduan. Handengoen barran lanean eta piano zartzar bat zegoen, da hola izan zen eskusa bere garaian ikasketak initu, minun utzia nun guztiz, eta horra izan atxe. Pianotik abiatzen duzu zure sorkuntza, hori izan zen zure lehen instrumentoa, urteak atzera ikasketak egin zen itun, eta aldi baten ondoren berriz ere berreskuratu zenuen pianoa jotzeko gogo hori, ez? Bai, azkenean zen beste ikuspuntu batetikan rekonziliazio gogoko batez pianoakin, ze bakizu nentorren akademia edo klasiko mundutik, ez? Eta pues, berriz ere nire ikuspegi berri hortatik pianoa hartzea pues, beste prozesu bat izan zen. Aipatu dezakegu atxe garapen handi izan du lehor bere astapenetatik gaur egun arte, esan dezakegu proiektu pertsonal bat bezala hasi zena gaur egun talde izaera edo egitasmo zabal baten izaera hartu duela, baina astapenak bakarka, bakarlari bezala ez dakit esan erabili bakarlari izena, baina antzeko zerbait ez? Bueno, azkenean bi neure buruakin nahikoanakan hori pianoakin jolaste horretan eta bai, egia esan segituan ezagutu nuela Peru edo Oskar Manso poeta ere bai, orduan hasi nintzen hausatxoak egiten beste disziplinekin ere eta horrela, baina bai, musikalki nire proiektua bakarka hasi nuen bai. Egia da, bos, gaur eguna izan daiteke pertsona bat ordenagailuan produkzioa egiten, baina bera bakarrik ez. Baina seguruenik ez dagoela bakarrik, ze bakarrik ez dituzu gauzak egiten inoiz. Eta beti behar da babesa nola baitekoa, eh? Izan daiteke famili lagun edo bestelako giro bat, ez? Eta niretzako familia momentu hortan Mikel Azula izan zen. Naiz eta bakarrik, mundura bakarrik ateraz, babesa hortzegoen besteena. Orduan ez nengoen bakarrik. Ezagutzen ez duena entzat, Mikel Azula hemen horretan dagoen gune azke bat dela esan dezakigu, sortzailek garrantzia handia dute, literatura erabiltzen da, musika eta bestelako arte espresioak, eta horre abia puntu polit izan zen, zugere zure sorkuntzari bide mateko, ez? Bai, nik uste artistok behar dugun edo sortzeko behar den askatasun hori bermatzen zuela espazioak, eta bai, epaiketari gabeko gune hori beharrezkoa zen ni aurrera jarraitzeko. Nik uste oso garrantzitsua dela, eta bueno, gero erreferente horiek eukitzea, ez bai literaturan edo antzerkian edo inkluso zinean, ba horrek ere puntxa emate izu, ez, agafo pesbira zer egiten duen, eta ba, burni saiatuko naiz nire erara nire gauzekin. 2017an kaleratu zenuen zure lehen diskoa, bakarkako proiektua izan zen, gero denborarekin garatuz joan zena, zer oitzapen disko horretaz? Egin nuen bira txiki bat, Perurekin juten nintzen askotan, berak bere kantuak eta nireak eta batzuk elkarrekin, da, eta feedback hori edukitzen, ez? Et jendeari ez bali joke gustatuko, igual ez nun jarraituko, ez? Igual kudeak eta aldetik oso pertsonala zen eta instrumentuak, bale, nengoan nerea zen pianoa eta bigarrenean, bos, ja ziren beste instrumentu batzuk ez zirenak nereak, ez? Baina bai badala, lenguai bat nik ulertu edo eroso sentitzen naizen lenguai bat musika bera, ez?
gero hitza beti da zerbait, como... A ber, enaiz oso eroso sentitzen, eta bai, traumita asko dauzkat hitzakin. Gure elkarrizketetan askotan galdetzen diogu protagonistari nun kokatzen duen musikalki bere burua. Zure kasuan ez dut nik norabide argi bat nabaritzen, nun kokatzen duzu zure musika jarduera. Uste ja utzi behar ditugula kategoriak, badala garaian. Eta nik uste nire izaeraren isla badela. Ze nik ba, klasikoa inun hori zeholako. Ez, eskola hola zalako, klasikoa. Gero, familian jebiak nitun. Aita, anaiak, gero lagunak punka. Beste lagunak reggaetonerak, edo batxaterak. Orduan, azkenean, tortzen zaizu, eta gero dago mainstream popa, nera bezeranean, popa, pues, Operación Triunfo. Eta orduan, azkenean, edaten duzu, hainbeste lekutatik, eta mila... izaerako musika entzuten duzunean, bazukiten duzu dakazun rekurso hori eta bertan islatu. Eta nik ere ezakit esaten zer naizen edo ze klas, ze motatako musika egiten dudan, ez? Ba, igual klasikoko munduko batentzat ez naiz bat ere klasikoa musikan, klasiko mundua ezagutzen ez duen beste norbaitentzat oso klasikoa egiten duen musika, ba, instrumentuak direlako piano eta violina. Ez dakit nola esan, ba, igual Eresbileko norbaitentzat nire letrak oso punkiak dira, edo inkluso itxura, edo dana dalakoa. Ez dakit, eta gero gaur egungo musika ere, nik jarraitzen dut entzuten gaurko musika, eta realitate honetan bizi naiz, badakiz zer den Rosalía, entzun dut Rosalía, entzun dut Billie Eilish, bueno, horiek dira oso topak ez, denetik entzuten dugu, bera, niretzako hori oso aberasgarria da. Edo gero ja beranduago, bos, musika garaikidea ikasi nun. Hor behin zeudela pedradak. Edo juten zarenean lelarraskitu hor Bilbora, eta horri entzute dituzu beste pedrada batzuk. Eta esaten zu, wau! Eta igual kodigoa ez dezu ulertzen, baina badera beste kodigo batzuk bai, ez? Eta hor duen, engantzatu altzaizu. Nola bait. Igual guztiz, ez, ez? Ez ez jarriko txesne bat guazuk aldatzeko, baina zerbait badu esateko. Eta hori interesgarria da. Aipatu dut, bakarka abiatu zenuela atxe egitasmoa, denborarekin garatuz joan da, jende berria sartu da egitasmoan, eta horietako bat, importantea, Peru Galbete. Bai, ba, hori Peru ezagutu genu, ezagutu nun horre, ba, Mikel Azulon topatu ginen lehenengoz, eta Jordana ere ezagutzen nuen, eta horren hasi izan gogoa ba ahonditzeko, ez? Jende formatua egiteko eta horren sortu za pandemia baino lehenengo Panpin Hautsien Dantza. Zure bigarren lanak Panpin Hautsien Dantza izena eraman zuen, lau kantuz osaturiko disko berezi bat zen eta horretarako banda bat osatu zenuen. Komentatu zeintzu zilaten egitasmo horretan. Agarai horretan, Perua hotxean eta gitarren zertxo bait, Jordana hotxoa biolinean eta Ilargi Agirre baterian, eta gero ni neu pianoan. Ba, zeon intentzio bat, instrumentu bakoitzari bere mamia edo bide ezberdinak etopatzeko gogo hori. Pianoarekin egiten dudan bezala, teksturek eta dinamikatik eta joko ezberdinak bilatuz, ba, beste instrumentuetan ere. Paraleloki antzerkian ibili naiz asko, eta, bueno, Mikel Azuloko lagunen gandik ikasi dut asko, antzerki mundutik, eta beti badut zuzenekorari begira pentsatzen dut komposizioa egiterako garaian ere, ez? Eta azkenean, ba, instrumentua bera ere pertsonai, ez? Sonora, baina pertsonai izatera bilakatuz. Oh,
zuen taloratzeko era banda bezala ere, ba zuen antzerkiko ikutu bat, jantziak, eszenarioan jartzen zioten estruktura, bakoitzaren kokalekua, ba zuen erola baiteko presentzia batez. Ba, pixkat hori bilatuz. Dana soinutik binean eszenak daudela, pertsonaiak, elkarrizketak, azkenean gu lauak guretik aterati ditzazkegun kolore guzti horiek edo saiatu, ez, espresatzen edo, bai, ezak. Kasu honetan laukote moduan garatu zen disk hori eta zuzeneko horiek ere, zu batzez ere pianoan aritu zinen, ahots batzuk ere sartu zen ditu, baino ez zinen taldeko ahots nagusia, ez hori ere erabaki bada, ez? Bai, ni ez naiz identifikatzen front abeslari edo figura horrekin, ez? Niri gustatzen zait musika. Eta danok elkar taldean egiten dugunean musika hori edo talderako sortzen dudanean musika hori badut gogoa denetatik ikusteko, ez? Eta nik bai nik nire momentuak baditut, eta Peruk ere nire momentuak ditu, Jordanak bere momentuak ditu, edo Ilargik bere momentuak, ez? Eta erosoago sentitzen naiz hor. Bai, ez dakit dan konfiantza, ez dut uste, baina hala eman dezake, ez? Ni izan nuban izan mora guztian Bot Liz, esaten dana klasikoan, aspertu ingo nintzen. Egia, bai, eta olakoa, naiz, ezin dut gauza bera egin, formatu berarekin demora guztian, aspertu ingo nintzateken, eretako da ikasketa konstante bat, eta ikerketa konstante bat. Eta horrek bere alde honak, txarra, benetik dago. Publikoak behin format hori ikusita, berriro berdina ikusi nahi du. Eta nirekin beti gabe sorpresak. Bai. Muga hauetako ertza hausten ari dira bitzatzen porcelana. Nere sustraiak lotzen diren jatorria. Esango nuke bigarren disko honetan agian asko esatea da, baina erritmo jazeroak nagusi zirela igual kantuen estrukturetan, baziren ere kantuaren barnean beste kantu batzuk, edo melodiak hausten zituen beste pasarte batzuk ere, ez? Nahiko askea izan zen bigarren diskoren sorkuntza eta taluaratzea. Bai, a ber, jazak bere estrukturak ditu, oso klasikoak. Ri jazak, eskat irekiagoa da, binen, armoz, nik uste diten dugula, erlazionatzen ditugula asko con las séptimas, novenas, 11, no? Ta orduan ematen du nota horiek atatzen dituzunean zure musikan jazetik edan dezula, ez? Eta zertan. Da gure imaginarioa, bale? Eta hala ere, beti pentsatu nahi dut, zen nik ez dut estruktura konkretu bat nire buruan, edo ez dut egiten, jazan hau egiten da, egingo dut hor entzuten denaren antzeko zaharroa, ez? Eta badira momentua, zeinetan adibidez Jordana eta Peruk iten dute a dos voces, eta horrek daka, oza, dut esango musika gregorianoa, bineon, bueno, zazen nahi dut, kontrapuntoaren ideiatik dator. Aipatu duzu ahotsen presentzia diskoan eta nabarmena da, Peru bezalako eslari bat izatea, bandan, ba, luxu bat izateaz gain, ba, ederra da, eta ahots jokoak, ahotsen arteko, Jordanen ahotsen eta zurean arteko ere jolasak ere hor daude eta presentzia handia duten ahotsa dira, nahiz eta ez izan ahots tipiko batzuk. Bai, batez ere Peru, gure ikuspegitik, gizon ikuspegi batetik, ez? Ikusten dugu eta agudo horiek ateratzen, bueno, pues, oraindik eta transgresoregoa da, eta Peru badu berez genero aldetik transgresio bilatzen du, eta gero ere ahotsarekin egiten duena beste instrumentu bat balizu bezala, ez? Jolasten du. Berak beti esan dit,
askatasun hori bilatu dezakela atzen bere kantuetan baino, bere kantuetan dagoelako gehiago ba, bere letrak egiten ditu, eta bueno, azkenean melodia dela zehatzagoa, letra jarraitz, kezkize, baina atzen badu olako espazio bat beste instrumentu bat bilatzeko eta jolas hori bilatzeko, ez? Eta disfrute bat da, osean, niretzako plazerra da. Aipatu dugu etiketen kontua aurretik, beste galdera zail bat igual erantzuteko. Ze publiko du atxe bezalako egitasun batek? Ba, egia esan... Ez kestak egite... Nik uste... Zure ideia... Edo... Gustuek ez baldin badute hola mua zehatzik... Disfrutatu dezakezula kontzertuan. Akaso ez duzu diskoa jarriko etxean edo YouTubeen jarriko. Baina kontzertua bera disfrutatuko duzu. Berdin du 60 urteko nire ama, bez? Edo 15 urteko gazte bat. Osea, berdin, nik uste dut ez dela edade kontua. Nik uste dut gehiago dela askatasun hori eman disfrutatzeko momentu hori. Nik guatzen egin lehenengo kontzertuak pianoakin bakarrik, leku punkienean, jendia resakakin, oain dikan parrandan, batzuk, eta pianoa jotzen, osea, ia hasta el más punk ikusten zuna krestakin, haikasi la lagrimilla piano kantu batekin. Eta zaten zu, joe, pues claro, zergatik handez hemen piano kontzertu bat. Zergatik izan behar du en el auditorio de no sé qué. Honetan beste egitasmo batean ari zara buru belarri, maiatzaren 17an hemen Orenetako Lekuona Fabrikan tauratuko duzu Anpin Orkestra, orain arte egindakoaren beste urrats bat. Bueno, ba hori behar pertsonal batetik, ba azkenen justo izan zen duela bi edo hiru urte, ba ikasketak egiten ari nintzen analisi klasikoa ikasten, gero gara ikidea ere. Bueno, eta horre sortzen zaizu grina, gainez orkestadako idazteko. Eta egin nituen lehenengo partiturak, egin nuen kontzertu txiki bat Tolosan tinkarnatusekin bi kantu jo genituen orkestarako idatzen ditunak, eta orkesta txiki horrek esan zigunean, wow, komposizioak ze bereziak eta ze interesgarriak, eta esaten zu, handa, apus, zergatik ez dana orkestarako. Eta orduan, bai, azkenean da hori behar pertsonal bezpetik. Aipatu dugu atxe egitasmoa garatzen joan dela denborarekin, bakarka hasi zinen piano batekin, laukote bat osatu zenuen, eta honakoan formatu handiago batean taloratuko zara. Ba, egongo da Peru, ahotxean, Jordana biolin soloan, kasu honetan perkusiorik ez daukagu, eta bajo elektrikoan egongo da Itxaso, etxe beste, eta nineu pianoan. Eta gero dago ja Herri Arte Eskolako orkesta. Biolinak, bi sekzio, biola sekzioa eta txeloak. Eta gero daude klarinete bat eta flauta trabesera. Zure ondoan izango dituzu musikari ez aparte, bada orkesta bat kantuak musikatzen. Aipatu zein den orkesta hori? Da, konserbatorioan ikasten ari diren ikasleek egin behar duten derrigorrezko asignatura bat. Dala orkesta, ari orkesta. Eta horrez gain, izaten dira ikasle hoiak jarraitzen dutenak bertan ere jotzen. Eta orduan, urtero egiten dituzte bi edo hiru kontzertu, musika klasiko kontzertuak ematen dituzte normalean. Baina adibidez, lehen urtean aurkeztu zuten Kulkairen ikuskizun batean eta beraiek parte hartu zuten musika egiten.
Baina beti mundu klasikoari lotuta. Gainera izango dituzu hainbat gonbidatu ere taula gainean, aipatu zintzu diren. Etorriko dira, hemen emakumeen etxeko emakume kantu talde bat. Eta gero ere, egongo dira, Kali kantuan Ciara Nuño eta Alexia Papantxef poetak. Eta guzti hori, maiatzaren erdialdean, hemen, horren denetako lekuena fabrika ederrean, ez? Wow! Hori bete behar da, eh? Bai. Bueno, tenin sonoridade aldetik bere kalitatea dauka, ez? Nisenekin konparatuta. Eta gero ere rekurso aldetik zenai dute espazioak ematen digu aukera formatu klasikotik ateratzeko. Zure ibilbidea ikusita, atxe sortu zenetik gaur arteko bidean, aipatu behar da emakumeen presentzia zure ondoan izan dituzun formazio ezberdinetan. Ez da kasualitatea, ez? Bai. Ba, esango izuet, postatu zitzaidala baju elektrikoa emakumea topatzen. Azkenean, partiturak irakurtzeko gaitasun hori, orkestarekin jo izana ere interesgarria zen, zako. Eta musikenera jo nun, eta esaten ziaten etzutela maia nahikoa, gero jolten deitzen nun, Donostiko Konservatoriora deitu nun. Askotan, irakasleak izonezkoak, beste lagunatik ere presnago ez, bat nire zu bilatzen neska bat, eta ni ez. Osea, nahi goet kontrabajista emakumea, ez, no tengo nada en contra de vosotros, eh? Osea, bine, nik uste torren adierazle dala, ez? Zergatik zauden emakume musikariak, takit, hor, jotzen, egiten, o, musikarekin jarduten, no? Zenbat ginean konservatorioan emakumeak, eta euskal honon dauden. Bestaletik, eskerran mukuru bezalako jendea badagoela ere, musikatik, maitasunez, iniziatibaz eta gauza politak eratzeko asmotan kolektibotasunetik, ez? Bai, nik uste babesa eman barri gula bat abestiai, eta gura kontraesan horietan, segun mundu horretatik gatoz, osea, gaztetxe mundutik edo autokludeak etatik gatoz, eta babesa eman behar dugu gure artean, ze bestela kaxi gogintza. Ez bagea gu babesten, bai. Argi dagoena beraz, bidea jarraituko duela, ez? Bai, ez dakigu zein erritmotan, ze konturatu naiz, guain denbora gutxiago dudala, eta danezin dain. Eta orduan ba, ondoan hortu behar dela. Idoia, gozatu dugu zure musika bidearekin, gozatu dugu Pampina Utxien dantza aroarekin, eta orain, ba, irrikitan gaude, emanaldi berri hau ikusteko. Imaginatzen dut, aurrera begira hainbat gauza izango dituzula buruan, hortan segi, eta bidean topatuko gara. Eskerrik asko.